Federico de Chesena, ¿eh? Sí. Aquí vamos un momento más. Si queréis que os metamos música dentro, aquí vamos a... Sí.
Sí, que faltan los micros y los solistas. Vale, dame el micro solista de tu izquierda. Bye, sí, bye, sí, bye, bye. Vale, dame otro. Bye. Vale, necesito que me bajes de monitores, o música o que me subas voces. Vas a bajar música, ¿vale? Porque Vale. estamos justitos. Vale, perfecto. ¿Orduan ya? Bye. Kantu batean talde txiki bat elkartu zen, zeru beraren azpian. Abesbatza bat sortu nahi genuen, ilusioz eta dizkidetasunez egina. Pixkanaka ahots gehiago bini ziren gure ametsera. Hain ezberdinak eta hala ere, ilusio berak elkartua. Horrela jaio zen, Kantu Salda! Eskerrik asko, mila esker. Argi ez bazaizu geratu, Kantu Salda abesbatza gara, Atarrabiakoak, eta plazer bada hemen zuekin espazio hau eta ratutxo hau konpartitzea, bai? Espero dugu emanaldi hau gustoko izatea, bai? Goazen jarraitzera.
musika pitxetan gehiago dugu bertzatzu, mesedez? Teknikoak, mesedez? Ustez jakin badakizu nolakoan zaren zu, galdetu gero akabo mutututa isilizero, jakin ezean onartu, beren zinela izan ziretu baitetu ezagutu. Eskerrik asko. Tripode hartu eta hasi. Ilusio tantxa hortik. Eskuenak egin, ies egiten
felicidad? ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será y cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Pam, para, bara, bara, lo juro, me guiñó un ojo seguro, lo juro, lo juro, lo juro. Pam, para, bara, Bueno, orain gozen egitera Euskal Jaietako ja klasiko bat dena. Egon dela 30 urte. Ezin dira jaiak izan, abesti hau ez baldin badago. Eta horretarako, gure Josu Sinatraren laguntza beharko dugu. Ezagutzen dut gizon bat kale kantoian jarrita. Niku inarrigarria kontatzen dituena txampon baten truke.
baritonoa! Eta sopranoa! Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, eta onaino heldu gara, kantu salda, plazer bat zuekin egotea, espero dugu azkeneko abesti hau gurekin ere dantzatzea.
Mila esker Atarrabia, kantu saula!